Ongi etorri Izerdipatxetan zaleok gure urteurreneko bideora. Jakingo duzuenez, Izerdipatxetanek urtebete bete du. Eta bideo hau Euskal Garagardoa den Boga taldeak babesten du. Bertatik eta bertarako. Urteurrena dela eta guri gertuagotik ezagutzeko aukera emango dizuegu. Batetik, Oier, ezaguzu. Bai, bideo honen bitartez zuk esan bezala, gure evoluzioa gaur arte aztertuko dugu, eta lehenik eta behin gure aurkezpenak egingo ditugu, ni hasiko naiz, ni besterik gabe Oier Zumarraga naiz, Aretxo Aletarra, 20 urte dauzkat, gainotzeko bezala kazetaritza ikasten dut, eta Jon, zu kamaratzean ibiltze zara, gaurrean, aurkeztu zure burua. Ni Jon naz, 21 urte dekuaz, eta bai, Izerdipatxetanen batez be eitoten lana, bada bideok editau, hori kamera atxien egon, eta batez ere hori. Eta zu, Gontzal? Bani, behinak eta hori horregaz elkarrezetak egiten doaz, gero baita editaje lanetan edo beste zerbaitan lagundu behar bada, prese gotenaz, Gernik eganaz, 20 urte dekotez, eta honen dara muden kirosale amoratue, eta proiektu honegaz oso ilusionaten hauen gazte bat naz. Eta Josu fitxaketa daukau, ez da behinak? Bai, aurretik ni behinan naiz, Jonen antzera Durangarra, 21 urte ditut, kirola gustuko dut, eta niri gehien gustatzen zaidana kamera aurrean egotea da, baina seguruenik Josu oraindik ez duzu ezagutuko. Beraz, Josu, nor zara zu? Nire izena bezu da, basorikoa naiz, eta nire lan azkenean kamera atxean egote izango da, eta, ere, zer kudaketara bera matea. Eta Josuren fitxaketa aurkeztu ondoren, Izerdipatxetanek hainbat pausu eman ditu, ez? Baina ongi letorke lehen pausu horiek gogoratzea, ez? Nola gogoratzen dituzu lehen pausuak, Oier? Lehen pauso horiek egia esan latzak izan denontzat, ez? Azkenean pandemia garaian geuden, bi astean behin etortzen ginen klasera, eta dakizuenez bakoitza lehen aipatu dugun, bakoitza herri bateko da. Hortaz, denok bateratzea ere zaila zen, ez genukan idea askorik nola funtzionatzen zuen mundu berri honek, baina ni ondo gogoratzen naiz, nola sortu zen proiektua. Akordanaz, Gontzali okurritu jadekola da esan zauen, esan bida modu autonomioan sortuako proiektua da, hau da, ez da unibertsitatetik inongo zerikusirik. Independentea. Esan Gontzalek, hori, gogoztxun hau YouTubeko kanal bat itxeko, zein apuntatzen da, eta akordanaz, hasieran ni eta Jon Gehorrok emugotzela hasiera proiektuari, eta gero Igarza bai sartu zala, baina apur bat hori izan, ez? Azkenien klasean ikasitakoekin ez geneukan nahikoa, eta gure gauen beste pauso bat emun, ez da? Hori da, nire goratzen dut batez be, kanino handizegaz lehenengo bilatan izan genuen zen esperientzizek. Goratzen dut, Donostira joan gela zurrututagaz elkarrezketa hitzen, joan gina da Cesar Benito futbol zelaira. Gros auzora zan, ez? Gros. David berandu etorri izan, motorrien heldu izan, hasieratik oso harreman honak genuen beragaz, grabe genuen, superposik egon ginen, pentsan genuen kriston marabi urtengo zela hortik, eta etxera heldu ginen ikusi genuen planoa desastre utzen zala, soinu bai aizien txute zala, gero diktaje lanetan mehonino oso eskasa ginen, ez genuen jakin hori arregletan, eta erabak genuen nolan atatie. Eta hori, ikuste dut oin gomendatzen dut zuete zueri bai lehenengo bideo hori ikusteko, ze azkenen ikustezu lehenengo bideo hori eta azkenengoak atera duguzenak eta kriston evoluzioa dau, eta horretaz oso harren hau, pio bat ikesten dabiz, azkenien lagunekin ikesten dabil, modu independente baten eta disfrute utxe da, ze super ondo pasean nabil proiektu honetan eta hori azten jarretzeko ilusioa. Bai, eta Gontzalek aipatu hau ez, oztopoetako bat. Eta horrek evoluzioak ekarri dauz ez, gure proiektuan. Zein uste oso izen dela gure beste oztopoetako batzuk eta horrek ekarri dauzen evoluzioetako batzuk? Ekonomia igual. Bai, azkenean ikusten dut, gure kanalean egondan aurrera pausu nabarmenena izan da material berria erosi gauen momentua, ez? Azkenean tripodea erabaki gauen, inbertsio bat inbizala eduki ona ekoiztea nahi baldin gauen, eta hortik aurrera guri bai behartzen gauen gu bai, material berria erosi dugu, goiez gauzak ondo itxera, eta hortik aurrera nik uste du evoluzio konstante baten bizigala, eta hendikan nik uste dut geroz eta gauza hobiak sortzen gabitzela, baina zuei beste oztoporik aipatuko zaugien. Gero azkenien elkarrizketak itxera alde batera eta bestera jutiak ekonomikoki bere esportzua eskatzen dau, gasolinaretik. Inungo rekurtsorik gabe. Hori da. Orduan, azkenien ikustia dirua galtzen zabitzela eta ez tozula zebe jasotzen ekonomikoki, horrek azkenien motivazioa kentze hotzu, baina gu hasieratik gaurken garbi helburua etzala dirua ateratzea eta hortaz
zingen ezak esan oztopoa zanik, baina bai atzera botatzen zauen zerbait. Orduan, Bueno, proiektu horren espektatibak zeintzuk dira? Proiektuen espektatibak, en si, espektatibak hasieratik bez dugu, zeukin inoiz espektatiba zehatz batzuk. Ikesti, Hori, Bai. gure idei esan, Eta ondo pasatxe. ikesten joatie, azkenien lagune gara, superlagun honak, ondo pasetie, eta alik eta, ez dakit, lasaien, eta alik eta trankien, eta alik eta bideo bienak ataten joatie. Azkenien lehen joana esaten, oztopo bat ez dut ikusten, baina azken lehenengo bideotan eta eukitzen genuen jakintasune edo egoteko kirolari edo jente famatu bat egoteko gaitasune eta eurekin kamera hartzen eta tratu eukitzeko orduen, zenun informazio asko eukitzen, ez zenun jakitzen tratu hori zelako izan desan, eta bideoak aurrera joan dela eta pertsona gehiago ezagutzen joan dela, gero ikusten duzu tratu diferentziala, igual feeling kanpotik datorrena gero bideoetan transmitidu ahal izen dugula, orduen, hori, eske evoluzioa azgeratzen az hori da, danan klabien. Bai. Nik uste gainera, hasieran gaukeon espektatibak, nik hasieran lehenengo bideo honen, uste ben zeuskula inok ikusiko. Ja, bai. Eta jode, ikustea gero ez da hori hartzuna handia daukola Euskal Kirolan inguruen. Eta gainera gu kasetari gazte batzuk izan da, ez dakit, Peio Bilbao, David Zurutu eta Jokin Altuna elkarrizketatzeko aukera, kriston esperientzia izaten dabil, eta horrek nik uste dut bostoi beti itxeuskula barrutik, ez? Eta asko ikasio guztu nik. Bai, zalantza barik. Bai, eta bueno, hori litzateke gaur eguneko izerdipatxetanen errealitatea, ez? Zuek nola definituko zenukete gaur egun zer den izerdipatxetan? Azkenien Euskarari garrantzi berezi zemon, sare sozialetan garrantzi berezi zemon nahi dutzen proiektu bat. Azten jarraitu nahi dabena, baina ezin dabena gaztu zeintzu dien bere erroak eta bere baloriek. Beti bai argi dukin ez dugula nahi alik eta pertsona famatunak edo kirolari honenak lortu. Baizik eta nahi dugula espektro guztietara jo, alik eta kirol gehienetara jo. Horretan, askotan igual emaitza txarra izaten da edo ez da hainbeste ikustalio bitzen, baina bizitzen dugu zen esperientzisek eta ze ondo paseo egun elkarrizketa batzuk grabetan, adibidez crossfiteko elkarrizketa hau, izugarri zera eta orduen nik uste dut hori, izerdipatxetan hori zen behar dela, azten jarretuko den proiektu bat, baina beti bere erroak zeintzu diren kontutan edukin. Bueno, eta gure ikuslentzako nik uste dut interesgarriena. Etorkizunerako zer espero da izerdipatxetanen, edo nondik tirako du izerdipatxetanek? Azkundea jarraitzi, ez? Bai, egia esan evoluzio konstante baten bizi garen, nik uste dut, une orogaz ideiak botatzen, hortaz nik uste dut ideiak berez jakula falta. Hortaz beti gaz audientziari nola eduki desberdina eskaini, ze motatako bideoak egin, eta azkenien, 5 lagun gare, oso ondo pasatzen dugu bideoak iten, ni pertsonalki ondo pasatzen duen momentuari usten duenean proiektua itxiko, baina momentuz sekulako esperientzia izaten dabil, hortaz jarraitze ebe adi egon, ze proiektu batzu badauko buruen eta seguraski laizter argitaratuko ditugu. Hori, etorkizunera begire proiektu bat aurkezteko momentu izen alda, ointxe. Sartun gara, ideia bat eukien urte hasieran, zala Frantziako turre udan ametik urtengo ganez, Euskal Txirrindularitzan, oso txirrindularitza zale galez, Euskal Txirrindularitzagaz zer ikusi zeukan zeu zerreitzie, eta pentsen un dokumental bat eitie ideia hona izan alzala. Arriokien un hasieran gure baliabiekin eta dekogu zen momentu libre gutxiekin eta nahiko gatza izango zala, baina ikusi dugu denbora asko dekogula eta beraz proiektu honetan sartu gara, momentuz eskuarten dekogu zen emaitzak oso nahi, gauza politzek gabiz lortzen. Horin idei buruen dekogu eta jorratzen ari gara, baina uste dugu azkenengo emaitza hori oso politxe izan aldara eta sorpresa asko duko zen lan bat izango da, joango gara aurrerantzien gauza karreratzen, baina hori, lan handizea gabizela itzen eta uste dugu gauza politxek lortzen gabizela bide horretan. Adibidez gu, hurrengo aztien itxulian izango gara, ez? Hori da, akreditazioa lortu duguz, beraz etapa berez izenaren bideoblog edo barneko laburpen txiki bategaz etorriko gara eta baulako proiektuetan ilusioan dize jarritze dugu eta apur bat etorkizune gauza berizetan, alik eta jende gehizena egoten eta ikesten jarritzeko. Eta ondo pasau? Hori, ondo pasau, hori beti. Bueno, eta hau izan da urte hurreneko bideoa, eskerrik asko zuei ikusleok, gurekin urtebetez egotearren, eta espero beste urtebetez ere gurekin egotea, eta mila esker bai, boga Euskal Garagardoari bideo honen babesle izateagatik. Beraz, lasterrate eta onak izan! Emon like eta arpietu, ez aztu. Hori, ez aztu.